Martxoaren 8a borroka eguna dugu Euskal Herrian zein munduan. Berdintasunaren aldeko mezuak entzute ditugu alde batetik bestera, baina oraindik bada zer egin benetako berdintasun bat lortzeko gure gizartean. Horren frogatzeko, aski da ikustea bai maila publikoan, bai maila pribatuan, bai lan munduan, oraindik gauzak nola antolatuak diren, egan nahi du bai soldatak banatzerako momentuan, bai ardurak banatzerako momentuan, bai lana banatzerako momentuan, bai etxeko lanak banatzerako momentuan, oraindik ezberdintasuna da nagusi. Euskal Herriko jendartean ere bai, emazteek dituzte zaintza lanak, prekaritatea eta oroak ezberdintasun egoerak pairatzen. Gaur egun oraindik emazteek egiten duten lanari balio ekonomiko eta sozialak kentzen zaie. Eta zer esanik ez zaintza lanei buruz. De facto emaztei zuzenduak zaizkie. Horren ondorioz eta horrek dakarren lantzama dela eta nekez bideratzen aldira bestelako jarduera batzuk egitera. Frantziar estatu mailan bi egun terdi guziz emazte bat hiltzen da bere bikote edota bikote ohiaren eskutik. Datu zinez beldurgarria eta onartezina da. Hitzetatik haratago berdintasunera joko duten ekintzak itxoiten ditugu. Macronek bere kanpainan emazte eta gizonen arteko berdintasuna bere mandatuko lehentasun bezala izendatu zuen. Mandatu hasieratik 300 emazte baino gehiago izan dira feminizidioen biktimak. Ez dugu onartuko beste 300 gehiago izaitia. Berdintasunaren oinarritzen den jendartera heldu baten alde egiten dugulako, behar beharrezkoa jotzen dugu, martxoaren 8an, denak mobilizatu gaitezen.